Eta ongi etorri aurtengo Debagoieneko trikitixo egunera, badia urte batzuk egun hau ospaketan gabitzela eta urtez urte geruta arrakasta geixo dako. Gaur hemen leku askotako taldea dauz eta bestiak beste etorri dira Bermeo, Algorta, Laudio, Erandio, Ondarru, Durango eta beste herri batzutako trikitizale asko. Mi esker dan hori etorteatik. Ta, gaurko guardiko saioari hasieri amuteko, hemendaku eszenatokira egoteko zain, Soraluze eta Bermeoko eskolakoak. Errozape piezakin datoz eta baita umore errakin be. Hartu ditagun txalo bero batekin. Aurrera!